Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zelan beteko dugun tableroetxua. Orduan, berton eskatzen dutxuetena da, ia zer iruditu zaizkizuen ikastaroan zehar aztertu ditugun materialak, eta zen izan da gehien gustatu jatzuena, eta zer gaitia. Orduan, zelan idatzi dezaken nik tablero honetan? Modu biditugu. Moduetako bata, hemen ezkerrean behian ikusten duzuen arkatzan klikatuz. Berton klikatzen baldin badot, atarako jatea hauzen. Lehenengo gauzain berdotena idatzi zuen izena. Pepita adibidez, Pepita, zuek benetako idatzi, Eta gero hemen, eskribe algo, hemen berton idatziko zenuketen nahi dozuen guztia. Programa honek aukera ematen digu link bat igotzeko, artxibo bat igotzeko, argazki bat egiteko webkametik, baina hori kasu honetan ez da importantea. Importantea dena, zerbait idaztea. Behin idatzita, berriro zerbait editatu nahi badot, hemen idazten dut, eta berriro editatzeko aukera daukat. Ezabatu, berriro idatzi, eta eliminatu dezaket bai, ez bazaizu gustatzen, eliminatzen duzu. Gero, beste aukera izango litzateke, edozein tokitan, klik bikoitza, eta zabaltzen jata beste bat. Orduen, Pepitak idazten da bela, eta laburtsu geratu jako eta gehiago nahi deu, jarraitzen dau beste batean, eta ipintzen dau Pepita. Eta hemen jarraitzen dau idazten. Hemen jarraitzen dau idazten. Eta holan tableroa beteten jongo gara. Oso aplikazio interesantea, igual ikaslekaz erabiltzeko. Gero, zelan da, Moodleen ipiniko dutzuet, batek nahi badu klasean erabili, aplikazio honen web horria eta izena. Animo!